Munduak erakutsi du bere aldatzeko grina. Bi bersolari gizon ta andre, publikoa ere jakina. Gizonezkoak kontatzen ditut emakumeak adina. Egia esan erdi bana, leudeke hemen daudenak, eta lehen beti gizonak izaten ziren gehienak. Goitik begira kontatu zabiltz, ta itxurak dauzka problemak, behingoz ikusten hasi baikera kontatu ezin direnak. Baina zer dugu arantza, eta zer dugu larrosa. Garai batean gizonak denak aze paradoxa. Orain Andrea gizonak aina entzuletan aiz poza. Eta gainera berso kantari legorretako jainkosa. Bihurtu zaigu berriz maikua, eguraldiak eutsiko dion, bada zalantza nahikua, bere omenez ari gerata, hortatuko da jainkua. Egun onzen giro eder, hori izaten baita segun, esango nuke jendetan ala dagola gaur egun. Legorreta da plaza ederra talaxe espero gendun, ta aterkirik itxi ezarren ia ateri eusten du. Aintzat hartzazu, kamarak indarra dula, kazetaria etorri eta ezin egin burla. Saio aurretik entrevistarik ez gendun egin sekula. Ona egin behar esan baitegu bikaina egin degula. Entrevista gaur aurretik egin degunez benetin, bikaina zela esan da, hobe dugu bikain egin. Nik aipatu detze pozadedan hemengo publikoakin, txalo fuerten jotzen dutela eta beraz hobeala ekin. Bersolariak behar du beti erantzun itzela, sinisten badu igotzen baitaki bere nibela. Nik etxalo asko entzun nahi nuke, zuk esan dezun bezala, gutxi balira pentsa dezagun, guardasolekin daudela. Batzuk baziran, itxi diranak iladan, ta txalo gehiago datoz, kontua gora nola dan.
ta galdetu dit esperantzan nere kantukideagan, ta konfiantzaik izango dedan gaur Andoni Egañaga. Hori da hori entrevista zeure alde bihurtzea, adinez ja tokatzen zait disimuloan urtzea. Alaxe da bain izarra naizta, zuzeun lagun gazte zea, eta gazteari tokatzen zaio zarrari laguntzea. Laguntza behar bazen du, emango nizuketena, baino kurrikulum hori ez dezu izango problema. Lehen galdetu dit kantukideak izango alduen kemena, ta erantzun diot maira igotzen kostako zaio gehiena. Maira ni neu igo naizta, igo neure borondatez, oraindik ajerik ez dut, nik neu dakidala batez. Ta tabernako oial honekin nere ilusioak betez, flekilloakin sentitzen naiz gaur, joan aspaldiko partez. Alaxe mantendu nahi, legorretan edukidet, nahiko saio eta nahiko jai. Festa garaian bihurtzen dute, sarri niretzat oltza mai, nik legorretan kantatu izan dut ta mai gainetik ere bai. Legorretan mai gainean insaustin zenbat meritu, zeurea kontatu dezu ta ez gaituzu harritu. Saioa ez da beti ziurra, nahi mai gainetik abitu, hemen gauza bat egin behar da, maila altuan aritu. Hemen baina eurek dute, kargatik gera zorteko, hemen